Gaur esango dizuet nola egin tramankulu hau saio tresna. Lehenengoz kartoia, botilezko txapa eta kolorezko paperak behar dituzu. Lehenengo mozten duzu kartoia eta taratu edo horrelako bat forma egiten duzu. Gero estaltzen duzu kolorezko paperarekin eta barruan ipintzen duzu tapoia. Eta horrela egiten duzu eta zoratzen du. Soña altu. Bai. Oso ondo. Eta nola jotzen da? Normal. A ber. Ia. Oso ondo, mila esker, Lucia. Txalo bero bat.